Goiz-goizetik izan zarazu Arrasaten? Bai, nik azpimarratuko neuke eta ideiak ez errepikatzearren azken batean ideia bardin eta kulako neskuardin danok, ezta? Kezka alde batetik, eta kezka horrek eragiten dagoen ez jakintasun esango neuke. Irudituten daz, etzala itxaroten albiste hau. Iragarritxe egon badan, igual hobeto hartuko zala. Irudituten daz, etzala itxaroten, edo etortzekotan, bestera batera etorriko zala, bat txartodun gauze bat, gitxi-gitxike berantz juten dule, bai hau izan da, golpien dator, guk maneja duzen zifrek esate baterako Arrasaten izan duztina eurek 1800 bat izango ziela, herrizen bertan esate baterako, eta guk berbain ju jentiegaz, eta jentiek esaten zaigun, topadune, tabernatan berbetan egon gara. Bueno, esan bidu, irratirako lan eitzi zer ezadan korti danak ematen da bilako telebistarako gugaz ez da bile agertu nahi izan inok. Ez da harritzeko eski, berba, jendeak kezka handia duelako, mina duelako, aserrere baduelako, eta horri aurpegia jartzea, ez delako erraza izaten, ez? Eta orduan, itxidozkuie osa eratxe ginen eurekaz berbaitxe, eta eurekaz, ideiak partekatzie, eta batez be, nik uste harrigarri zena, danak zila, bat topatzen gendun, nire gizonak bertan itzen daulan, nire naizik bertan itzen daulan, nire lobik bertan itzen daulan. Eta esaten gendun, benetan ukitzen dau. 10 pertsona gazoz berbetan eta danatakoie, nire zaune, nire goikue, eta batez be familikoek ikusi du, ezta? Eta... Jende askorekin egon zara, jende askorekin hitz egiteko aukera izan duzu, hango sentimendua ekarri dizkiduzu, bi protagonista ere bai, ez? Hau da, bi protagonista ekarri duz, alde batetik merkatarizen, Ibai Hartze merkatarizen elkarteko, ordezkaritza egon gara, Jesus Marigaz, berak elektrotresnak saltzen dauz ganera, eta Fagorreko langile bat, Leire. Leire gaz luzetu gara, berbetan hasi garalako eta luzezun delako gauzie, laburtzen saiatu gara. Giro grisa eta hotza aurkitu dugu gaur Arrasaten. Eta ez eguraldiagatik bakarrik, Fagorren itxieraren biharamuna zen. Bitu Irazki, ni 12 urte eta hilabete batzuk. Eta ni betik esan dut, noizian behin zeukotzun konsejilua, eta hor esaten dutzun, zelan zoien Fagor, ez? Ero irabazten, ero galtzen, eta gu 2005-ien erosi zan brand, eura gure zabielako. 2005-etik ona, izen dela, un saco sin fondos. Un saco sin fondos. Abenduan itxendotzuelan beste, zelan da, bileratxo bat, eta esan ezpa hori. Galdu da urtien zier ez dakiz zer, eta esaten zotzuen, eta parragaz. Bran erosi gauenien, zaukon kristone zulua. Erosi aurretik zulu onda. Hombre, eta eurak esango da bia, ez dala izen zulua. Baina izan da kriston zulua. Kriston zulua. Kooperatiba arazoa zeukela, eta ez dakiz zer, eta hori kalean bizitzen da, ez da. Eta jentiak zetorren, kontzientziatua, bertako produktuak erostea, bertako herriari laguntzia zela, ez da. Neuri bakarrik bai gizeta. Taberna, dana, hau da dana. Fagor da dana, ez bakarrik Fagor. Hau lehen hau moztu bizan. Gauzako gaizki edo dizenean, basta esan behar dala, ez da. Negozio baten jabe danak badaki. Edo kapazara aldatzeko, denporarekin batera joateko, eta ez pasara kapaz, momentu batean basta esan behar duzu, kalte handiagoak ez sortzeko, ez da. Hau lehen hau moztu bizan. Oin, ez pasan erosiko brand, ze pasauko zan, zelan egon goinen honan, ez dakit. Testigantza, zalantzari gabe oso interesgarriak. Bai, nik airera bota, neuk bertatik itxaso dutena, esate baterako ez ditxuk esan dagoena lotute ze informazio falta egon da neuren aldetipe bai, irrati zentzute zagoen, telebistan, segunan ikusi dut beste egunien holan hitz egiten egon gara, prentsa bidez, eta bar, Nikolak esan dagoena lotute be bai, zela esaten zabien, langileek eta eurek, temporadana, eurek nahi zabilako, eta nire euren nortzutiez. Eta zuek ez bidera bakitzen, eta niri atentzinu mondoztena. Bai, guzuten ginen, bileratara eta esatezen oskuien, parrien ez dauz horrik, eta hemen kriston zulo handa, eta ez dauz horrik zan euren mantentzen zamin diskurtsue. Horrek ni harritxu nau, eta gero kanpotik nik jarraitute, eta guk eukidun informazioe, nik ulertzen nebana da, nik neuk ezer jakimari gai honeri buruz, bau kontu etorri dela, ja, inbertsinua edo eratzen hasten zaren, inbran erosten zunien eta bar, hor zulo bat sortzen dela. Berak esaten zauen, zuluari nautita huela. Eskutatzen egon diela, bai. Ordu niri hor, zalantza batzuk eta argizpi batzuk etorri aztez, galdetzeko egu bai eta jarraitzeko bai. Eta gero esaten zauena, beti esan du, gero nik esaten zaten, klaro, ezken ni behal naizun kalera bizar, eta ez dakote zer, neupez.
zuena, 1.600 sari kasunetan, 1.800, diru bet sartu daue, diru hori borondatezko ekarpenak eta bar, diru hori galduko da, hasierako kapital bat sartzen da bai, bazkide izateko hori galduko da bai, esate zantzatien, ondo esun zain dien, ondo esun gara, inoz ondo da. Danak esaten zabien, txoile bat afagorren lan haitxe. 2005 guk ez dako, ez paga estrarik, gure soldatak murrizten gabiltz, eta azken batien, diru emoten egon gara, eta gure zentzazin jude, mundun diru dana, zako baten sartun dela, bauri, zulo baten sartu dela. Hoxe da galdera nagusia, gaurko galdera nagusia, ze gertatuko da hemendik aurrera, gurekin zer, eta horixe buruz hitz egin behar dugu, izan ere Mikel Olabe uste dut, oso kerrazpa naiz, telefonoan hizketa egiteko moduan dugula. Mikel Olabe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu ahotsak kooperatibistak taldeko bozeramaile zara, gaurko eguna nola bizi duzu? Bueno, nahiko preokupazio handixaz. Atzenengo egunetan badakixen apur bat orruntz goazela, baina, gaur preokupazio handixaz, tristuraz, holan. Danon antzera. Preokupazio handia, ez dakit zuretzat, atzera pasatakoari begiratzeko garaia den, edo aurrera begiratu behar den? Bueno, nik uste dut bizitza honetan aurrera behitu da. Baina atzien injekupe behirakunetxo bat bie dau. Bestela, kojo samar dibili geike. Nik uste alde batetik ikusi biko itzakela, kooperatibismoen proklamak nahiko akatz eukituela eta daukiela. Eta nik uste dut kooperatibismoen birplanteatu inbidala. Aurrera begiratzeko, atzeko akatsetatik ikasi beharra dago, zure iritzirako ze akats zehatz izan ditu, labur? Bueno, ni pentsat bi akats fundamental, ni pentsat kooperatibismoe dauko gauze honak, baina sozioa perfektu ikestau eta akatzape asko. Hau da, ideia eta gizarte mota bat, o antolaketako mota bat, oin 50 urte baino goixau dala planteaute, pentsaute enpresa txikinentzako, eta barrez enpresa danak kooperatiba zirenien, oin, enpresa ondixek daukie alde batetik nazioartien beste enpresa batzuk kooperatibak ez dizena, eta hortik ataraten da neurrian handi baten balora añadido, eta orduen nik uste dut eztabaidatu bierko litzakela alde batetik zeintzu diezen gure helburu sozialak eta gure balore sozialak. Eta horretaz gain, baita ere, ze papel jokatu bi dauen MCC-ek ze papel joketan dauen, kajala horalak, guretzako intzan banku ze papel dauken, lagunaro gure aseguradoria. Nik uste dut hor dauela eztabaida, eta beste eztabaida bat da, barru antolaketa, enpresan antolamendu ez. Osea, gu daukaun organuek, gero zangote, oin adibidez, zelan, neurri handi batean, horretxetresnan paralizaute organon bat badauen, baina barrure begire daukaun pentsaute antolaketako organuek badazpintzaute 200 pertsonatzeko enpresentzat, eta oin 3.000, 4.000ekin, justu ez daula balixo. Eta beste galdetik, pentsau bide dabe, arlo enpresarialien bertan be, ze produktu inbidi ezen, globalizazio epoka baten, nola antolatu fabrika. Orduan, nik uste dut, apur bat dauela arlo bixetan ez dakitik konzegiten duten espliketia arlo bixetan ez da bai da sakona humiltzakela. Adibidez, MCC kongresuek dauko, baina kongresuek izaten diez filfa pura. Eta da geixenetan, langileek entera ez gazeiten kongresun zer ez tabaidatzen da. Derrein ez tabaidatzen funtsesko gauzaik. Eta orduen, bukatzeko gauzetxo bat ezan nahi nauke ez, ni uste dut, jente askon artien, batez be, kooperatiban inguruen tazen intelektual batzuk, ideia kontserbadori daukiela. Osea, gauza dana ez tabaidatu lehike, menos kooperatiba. Kooperatibiek aspaldi indeko gauzea da, igual gaurkotzeko eta hobetzeko, seguramente ez tabaidatu biko erabe, sakon-sakonien. Ez da, hori da, oine apurua plazaratu dena, baina usta oingoa zuei aspaldiki datorrena da. Bintze barruen gabitzen zako. Arimutur asko esan dizkiduzu, baina oso zehatzak gainera, zer egin den zure ustez egon litezken akatsak eta zer den hobetu beharrekoa. Behar bada
eta bakit hau esatea gogor xamarra izan litekeela, baina krisi garaiak aprobetxatu behar dira berrasmatzeko, eta egia da Arrasate eta Debagoiena bailarak munduan eredu izan den lan egiteko modu bat eskaini duela, eta berriz ere, orduan izan bada hori sortzeko indarra, berriz ere bersortzeko izango da, ez, Mikel? Bai, baina urtako, impulso hori bidez lehenengo energiak sentirak. Ezin leike goiti bera, behetipe inbida lan apur bat. Nik uste dut, lehoko gauzien, da bajatutu favoritze tresna da, lehoko gauzien inbidana da, gu daukon azu. Momentu honetan ez dakiz gazen konkurso akreedores, prekonkursos, subkonkurso, ez dakiz zer, ez? Lehoko gauzien, biko litzakiena da, gizarte informazio eta askatasun informazioen gizarte baten gazenez, lehenengo kanpora begire eta kooperatibismue gauza importante badalako, nik uste dut, azaldu laukiela MCC, edo favor etxetresna, kanpora begira zehazki nola gazen, bilur barik. Eta da barrure begire, orduera, gazen egoeran, asamblea orokor bat planteetako, zetako. Asamblea orokor bat da guetza da máximo órgano de decisión. Bueno, hor organo horretan, zuzendaritzak esaldu daixen nahi dauena, eta langileok esan daixen zer ezikitzen duen momentu honetan. Nitzako oso importantie da, forma moruen, barrure behira, asamblea bat zelebreti, eta beste kaldetik, zer eskatzen daun peguntetie, porque badauko zer esan. Eta gero nipetza kanpotipe borrokatu bidala. Nik uste dut, kontradizio asko da zela kooperatibetan, da ni mobilizazio eta jobier dala uste dut. Mikel Olabe, benetan eskerrik asko, zure gogo eta hauek guztiak airean saio honetan egiteagatik. Bale, agur.